Gure artean eztabaidan izan gara, zenbat denbora egin zenuen zuk espetxean? Hilabete batzuk. Kondena urtebetekoa zan, bai. Eta berez libre nengoen, urtebeteko kondenak ez direlako betetzen, baina horren kontra ere egin genuen, bai? Azkenean kartzelara, eta hirugarren graduan jarri gintuzten, hirugarren gradua da soilik lotara joatea, eta hirugarren gradua ere apurtu genuen, eta azkenean lortu genuen barruan egotea. Bai. Eta barruan egon ginen, hilabete batzuk, ez dakiz emadan, ekainetik, otxail aldera. Vale. Eta ez izun balio inspirazio bezala kartzelan egoteak idazteko? Bai, baina ez dut ez arriratzi, aurten arte. Aurten hasi nintzen egiten, garai hartako oroitzapenekin eta idazten, baina oso poema txiki-txikia dira, haiku deitzen dira. Bai. Haikuak. Bai. Bai. Japoniarrak ez da, edo bono mintzatan dira. Japoniarrak, bai. Eta haikuak dira poema molderik txikiena dagoena. Eta da, hiru lerrokoa dira, eta da, bost silaba, zazpi silaba, eta bost silaba. Oie dira haikuak. Txiki dira. Ni poema bat izango banitz, haiku bat izango banitz. Komparazioan, antzeko zerbait. Hala ere, asko markatu zintuen, espetxealdi hark. Bai, asko markatzen du espetxeak, eta pentsa jende asko luzaroan dagoan barruan, ez da? Oso kondena luzea daude oraindik ere. Eta hori, eta gu hilabete batzuk egonda ere markatu egiten du. Eta hor poema batean esaten dut nola ezin nuen lorik hartu gelako atea itxita, ez? Beti, darro esaten dugu... Txirikitu bat utzita usten zen. Ba, entzirrikatuan esaten du, entzirrikatun ondarrun. Eta da, horrela pixka zabalik utzi behar nuen loak hartzeko. Orain ja ez, ja superatu dut. Eta hori zergati da, han gauean... Claro, gauean, eguerdian... Atea beti itxita. Atea itxita zerrailarekin.